Gaur Bildu getxoko daren altalde politikoa eta udaltalde eta gobernuaren zer den inguruko akordearen zehaztasuna kasartzeko egin dugu deialdia eta beraz eriketan eskerrik asko gaur hemen gurekin egoteagaitik. Nirekin beraz honetaritza egiteko alde batetik analgera, bogasun zinegotzia eta bestetik baitan enerekan Bilduren bozera mailea. Nire aldetik azalpen laburra botako dut azin baten eurat azalduko baitituzte akordionen zehaztasunak. Beraz, lehenik eta behin eta akordioari dagokionez, batetik nire balorazio guztiz positiboa adierazi nahi dut, egita garbi. Nik uste barko egoera zaien inoz, baina baiago administrazioetan alderdien akordioen beharra deko eta beraz ongi etorria da Bildurekin itzitakoa kasu honetan. Eta bestetik nire itzarropena, beharrezkoak ditugu beste inbat akordioen aurrekaria izan dadin, baita ere. Bigarrenez, adostasunaren arteko Bilduren jarrera positiboa balorean jarri nahi dut, dudarik gabe. Are gehiago askotan ondo ulertzen ez diren, zergen inguruko erabakiak hartu ditugula kontutan harturik. Hirugarrenez, azpimarratu 2007-tik udalak zergen eta tasen inguruan zeraman izozketaren aldeko bidea, jasan ezina zela nire ustez, prestatzen dituen kalitatezko oinarrizko zerbitzuak mantendu nahi baldin baditugu. Are gehiago, diru bilketen, zuzen udalkoetatik etortzen diren datuak eta beste erakundetatik jasatzen ditugun diru laguntzak nabarmenki jaisten ari direla ikusita. Laugarrenez eta presio fiskalari dagokionez, hartutako akordioa berarengan ia eraginik ez duela azpimarratuko nuke, eta edozein kasutan guretzako betidanik oinarrizkoak izan diren progresibitate eta justizia sozialeko printzipioetan oinarrituta dagoela ere azpimarratuko nuke. Eta amaitzeko, nire ustez ukaezina da hurrengo urterako aurrekontuen beharra. Eta beraz, hauteskundeak atzean utzita, alderdi guztiei helburu honi erantzukizunez aurre egiteko momentua ailegatu zaigula uste dut. Beraz, hortan ere adostasunetara ailegatzeko gure borondate garbia adierazi nahi dut argi eta garbi gaurko agerraldi honetan.